Zer dakigu gazteok terrorismoaren inguruan? Zer gertatu zen hemen 80ko hamarkadan? Zer izan zen sufrimenduaren sozializazioa? Zenbat zinegotzik eraman behar izan zuten segurtasuna eta zenbat familiak sufritu behar izan zuten isiltasunean? ETV-ko ahots beldurraraziak dokumentala ikusi ondoren, galdera hauei erantzunak ematera gatoz. Horretarako, 3 lagunekin bildu naiz. Unai Loiarte Miguel, 23 urte, zuzenbideko ikaslea. Maialen Ferreira Frutos, 27 urte, kasetaria. Mirian Aramburu Aldasoro, 29 urte, kazetaria. Ongi etorri. Baieztapen batzuk botako ditut. Baieztapen horiekin ados bazaudete, altxatu eskua. Baieztapen horiekin ez bazaudete ados, ez altxatu eskua. Hasi gaitezen. Etaren garaiko oroitzapen asko ditut. Garai hartan, beldurra pasa izan dut. Ez naiz inoiz eroso sentitu gai horren inguruan hitz egiten. Oso erraza egite zait, biktimekin empatizatzea. Maialen, zergatik egiten zaizu oso erraza biktimekin empatizatzea? Galderan, biktimak esaten duzu, nietako biktimak, bai, etaren biktimak, baina terrorismoaren biktimak gauza gehiago, pertsona gehiago elkartzen dabe, ez? Eta ni adibidez kasetaria naz, eta orduan, nire lanan, biktima askorekin hitz egin dut, euren bertsioa direkto ezagutu dut, eta horregatik, ustot, beste gazte baino informazio gehiago daukotela, uste dut. Beraz, esango zenuke zure iritzia aldatu egin dela urteetan? Bai. Nei adibidez, ez zaita horren erresa egiten empatizatzea, eta Unaiei ere ez, eta zuk Julen esan zen duen dokumentalen ere igual, gehiago kostatzen zaizula, igual izan daike ja ikusten deulako, edo gure generaziontzako ja, nolabait pasauta daun zerbait da, ez zeu bere garaien ez gendun horren besteko informazioa eduki, baino haratago ez naiz iristen. Momentukoa bai, baino gero... Inpaktatu bai, baina empatizatu agian ez hainbeste? Netzako da, igual empatizatu bai, baino momentun. Osea, ez dit denboran irauten. Ez dut benetan lortzen nola errex empatizatzea esatea jo. Ez dakit. Unai, zuk ere ezezkoa esan duzu baieztapen horri, ez dakit? Esan dut, ezin dut imaginatu zer den horrekin bizitzea. 23 urte dauzkat, eta ez dut momentu hori bizitu. Bizitu dudana gerokoa izan da. Ondoriok, ja. Ondorio guztiak. Gure adineko jendeak gehiago bizitu du etaren ondoren izan dan eztabaida politiko guztia etaren gertaerak baino. Bai, baina hala eta be informazio gutxi dau. Informazio gutxi dau eta nire ustez gazteok, ni bai sartzenaz, askotan ez gare interesatzen. Ez dugu ikusten da, como, ke pereza, ez? Berriro eta... Ez que gero gaina oso politizauta ondan gai bat da. Baten hasi da etan gai eta dena bai, eta ja dena jakin barrauk ez du, liburu pila, gauza pilat, eta pixkatola saturazioaz berriz ontaz. Baina ez dalako iten hasiratik, horre ondalako, ez dakit, bloke bat urte batzuk garai bat, nun ez dan ez zerritzen da, guain da, irikiko balitz bezala atea, eta bum, ostras, igual gehiegi da, ez? Eta nik ulertzen da baita, hor, baita daula, hori, guain gehiegi igual eskatzea, gehiegi, igual horrek baita egiten ditez horren beste empatizatzea. Iruditzen zaitelako, hori, astune egiten zaiten gai bat da. Bat ez ere, Maialen esaten zenun bezala, gauza guetaz pixkat pasatzea edo ez informatzea, nik asko atxakatzen dut, etari buruz entzun dutenean albistetan, beti izan dela, ezer objektiboa esan gabe, beti zerbait txarrata kaltegarria. Kalte indula, ala da, baina inork ez nau hitz egin hasiera batetikan bukaera arte zer izan den eta zergatik, eta nola. Nola hasi izan? Astapenak edo nola hasi izan, zergatik hasi izan? Hori da, orduan, zuk egin behar duzu esfortzu guztia, ikusten zer gertatu den. Arrazoi bat izan daiteke agian guk ez ditugula bizipen horiek oso gertukoak izan, esan dezute zuek behintzat, ez etaren garaiko oroitzapenak ez dituzuela oso argiak, ez da? Gertutik, igual gertu oso gertu ez, baina entzun da, bai, noski. Horrik ez dau nahi esan, ez dauketela oroitzapenak. Batzuk daz. Adibidez?
Adibidez, ni Arrasaten jaio nintzen, eta bertan hainbat kasu gertatu dira, ez? Eta hainbat atentatu egon dira. Isaias Carrasco hil zutenean, bere alaba nire institutuan zauen, no? Orduan, halako gauzak fangitzen danak, halako gauzak hitz egiten die, entzuten die, herria ez da hain handia, ez? Manifestazioak daz. Hori, akordetan, 15 urterekin, 16 urterekin, akordetan zarelako, ez? Baina ez da, nik ez nauen beldurra sentitu, nik ez nauen, holan, ez dakit. Oroitzapen puntualak albisteren bat, baino ez dut gogoratzen zerbait. Oso gaztia sare hondikon. Zerbait gertatzen zena, albiste bat gehiago gaztean nintzen, klaro. Orduan, ez nuen dezta ulertzeko gaitasun horiek. Ni adibidez, nire familia guztia Extremadurakoa da. Eta betik esaten sortien ez, eta ez daukotzu beldurra, eta bertan bizitzare, eta nik ez dut gure zure txera fatia, ze beldurra mute dozatani, baina eski ez da, holan, besta, ez? Kanpoko gustazuela hemen bizi ginela, eguneroko zea baten, igual garai baten ontzala holako momentun bat edo, baina gure generazioan jazan, hori, noiz behinka baten igual atentadun bate ontzeikela, edo eta oroitzapenak ez dauketen bezala, ez bizi izan beldurren. Beraz, oroitzapen asko ez, beldurra ere asko ere ez, baina honen inguruan hitz egiten dezutenean eroso sentitzen zerate, baiezko esan dezute hiruak. Ni nahi irutzen zait, igual, ni hitz egiten nahi izenakin beha ez. Eroso sentitzera ere? Ez eroso sentitzen baizik, eta eroso sentitzen zera? Eroso baina zeinekin. Osea, ez da berdina zure lagunen artean hitz egitea. Nizuekin eroso baina hitz egiten, eta ningurun. Norekin ez zenuke inoiz hitz egingo horren inguruan? Danakin. Prest balin badu norbait hortaz hitz egiteko, osea, uste gaina egin beharreko lan bat dala, hitz egin beharra daula. Historiaren parte da, eta holokaustotaz, edo inkisizio santuataz hitziten dugun bezala, hau ere gertatu da. Oso urrutikoa gehitzen zaigu, baina guain dela oso urte gutxi pasau zen gutxi bera. Orduan, hitz egiteko batzutan urte batzu pasau barra ere zauri horiek izteko, edo ez, edo igual hemendik urte batzuta bai hitz egingo dute hontaz beste denak hitz egingo dute eroso. Da, urte batzuk pasa direla, edo da gu beste generazio batekoak sentitzen gerala, eta horregatik ja sentitzen dugula, gu gazte ginean, ez genekan inungo responsabilitaterik, beraz, horren inguruan hitz egiteko, errestasun handiago daukat. Daz batzuk amorru piloa daukienak, ez? Eta beti ari dienak, ez dakit, gai hau ateratzen, baina kreditu politikoa ero ez dakit ateratzeko, ez? Adibidez, Vox Arrasatera etortzea, eta zetako etortzen zari, ez? Eta gero daz beste batzuk, oso gertu bizi izan dutenak, eta benetan txarto pasatzen dutena, eta normala da, ez? Bere familiako bati hil badute, normala da amorkoa sentitzea, eta gaizki pasatzea. Baina, beste gauza da, horretaz, ez dakit, kredito politikoa ataratzea, ez dakit. Reparazioa eskatzen balin bada, alde guztitatik hain naiz, ez bakarriketan biktimak baizik, eta biktimak terrorismoa bere osotasunen izan balin bada gizartek bizi izan deun arazo bat, horrei aurre egiteko hitz egin behar da. Bestela, beti geldituko dior, izango da tabu bat, eta kosta doengo zaigu, ez, aurre egitea. Eski, igual da, ez detelako gertutik bizi izan, ez da, osea, eta horrek iten nau eroso goitzeitea. Igual nire inguruko norbaitei zerbait pasau alin bazitzaion, ez dakit, igual gehiago kostauko ziten zure gonbidapena onartzea. Dokumentalean, Naiara Zamarreinok esaten du. Dianak ia egunero. Ni goratzen, portalera jetxi, Diana ikusi eta timbrea jo, eta Diana bat agertu dela. Naiara, udaletxera deituko dugu kentzeko. Testigantzak dokumentaleko gogorrak die, hor bai, empatitzen zu ez, momentu hortan, batzutan bai, ze presioa jaso zuten, eta ze presio konstantea, ez, desgastatzen juten zaizuna. Orduan hori bai da, adibidez. Justo bere testigantzak izan da igual gehiena ahi hau zaizkitenak. Garai hartan, sufrimenduaren estrategia tabu moduan tratatu zen. Dokumentalean batzuk ausartu dira haien esperientziak eta anekdotak kontatzera, baino zuek uste dezute generalean tabu moduan tratatu dela gaia zergatik.
tabu bihurtzen duzu baita igual, ez dezulako nahi historiaren zati guztia, edo igual ez zaizulako komeni, ez da ikusten, edo igual ez zaude harro berdintzait, baina baita da, izkutatzeko modu bat da, ez? Batzutan tabu bihurtzea gai bat. Naiz da orain ja urte batzuk pasa izan, eta normaltasunez bizi izan gaia. Terrorismoa osoa analizatzen bau, bai. Zintzuk izan daitezke arrazoiak komunikabideak edo pertsonak hau tabu moduan tratatzeko? Gehien bat impactatzen duen notizia atentatu bat da. Eta atentatuaren ondoren agian bizitako persekuzioak edo horiek bigarren plano batean gelditzen dira notiziarentzako. Geopertsonalki bizitzea jakinda, hori, kontatzen zuten bezala Dianak atean edo pintadak desberdina da, pertsonalki sufritzen duzu, baina saltzen den notizia impactatzen duena benetan atentatuak izan dira beti. Baina atentatuak kontatu izan dira, beraz... Horregatik, ez zen bestea kontatzen, bigarren planoko min bat bezala geratzen zelako. Agian bai. Larri ere bai da, igual normalizatu jendezulako. Horregatik. Horreke badauke bere puntuen. Nik ezakitze gai bat tabu bihurtzen dan. Zakit esaten zerkatik egiten dan gai honetan bai dauna da politizazioa izugarri eta titular baten eta jartzek asko saltzen do. Igual, oain ikusten jeun irudi horiek ez ditu bizi izan, eta ondorengoa ikusi deu. Eta ondoren ikusi deun zati asko izan da, el todo eseta. Eta azkenen saturatu geha, zer sinistu behar dezu gero. Es muy duro que alguien que piensas que es una amiga te diga que no quiere ya ir a tomar un café contigo porque no quiere que sus hijos estén al lado de gente que lleva armas. Ulertzen dut baita, Osa, ulertzen ditut bi parte, ulertzen dut horrek zuri mine ematea, norbaitek lagune dalako ez, eta baten uzten dizulako, albo batea edo pixkat aldentzen dalako, baina baita ere ulertzen dut aldentzea. Eta hori baita zure eskubidea da. Ja, baina oso zaila da, Niri behitxu hau, bai, gertutik tukau jat. Nire lagunik onena, berama arrasaten zinegotzea izan zen, eta eurekin, bai, bi pertsona, ez dakiz esan, seguridad edo zeuden, ez, eta gurekin egon ziren, parkian, eta... Normaltasunez hartzen zenuten, zer ziren bereiek zuentzako? Hasieran ez, baina ni parkian nagoen, eta hor zeuden bi gizon, ez? Normal, ez da, baina ez dozu besta hartzen ez beldurrarekin eta ez ebez, ni behintzat, baina nik, ez zan nire familia xabezta, orduan. Baina askotan izan da, eta dokumentalen ere aipatzen da, babes estrategia bat. Bai, baina horrek egiten da, igual, pertsona horiek gehiago bakardadean utzi, ez? Baina ulertu dezaket familia bat dakazunean batez ere ume txikiekin, zure lagunak bi pertsona eramaten baditu ondoan armekin mehatxatu izan delako da. Agian beldurra ere sentitu dezakezu pertsona horrekin egon da, eta pentsatzen zu, agian Diana berdinan sartuko didate. Hoi da, esaten zutena. Ez da atzekoak armak daramatela. Eske agian Dianan sartzen ari naiz. Agian urrengoaz hori izango eta urrengoan ni. Ulertzen dut. Ikusiak ez ulako urrengo biktima potentziala iguazu izan zaitezkela, ez? Hori da. Hori izan relatatzen zutena, azkenen ni balin banago arrisku nola bait, eta zu nerean ajuntatzen balin bazea, aber gero esan behar duen zurenekin ibilizeala eta... Ja, zaila da, bai, esatia ez junta horrekin, eta zure klasian da, eta zure laguna da, zintzare ez junta, osea... Batetik bestera gainera gertatu daiteke hori. Claro, noskia. Eta batzutan bai, mehatxuak jaso dituzte, baina beste batzutan, adibidez arrasaten, PSOEko zinegotzi guztiak euki dabez segurtasuna. Eta PPkoak bai. Denak, Bai, baina eske pasauzan... Ja, bai. Pasauzalako. Eta orduan, igual zaz auzo baten lan itxene. Osea, auzo bateko zinegotzia sare. Baina, bai, daukotzu eskolta. Eta estigantza horiek baitza ezkitena osea, zaten zitena zen nola bizitzen eskolta batekin.
Zai esango zen. Nik ez dakitxe, ez dut bizi, baina zai esango zen. Gainera, situazio hori edo beldur hori ez du zinegotziak bakarrik pairatzen, baizik eta hainbat nivel ditu. Da zinegotziaren familiak eta familia horren adiskide eta adiskide horren lagunak ere sartzen dira zirkulo berdinean. Bai, baina ni super gaztia nintzen, orduan ez nintzen konturatzen. Ni uste, nire amak igual, igual beste perspektiba batetik kontatzen dizu, da zare dizu, uste nizu baino larrituta nihon, aber bueltatzen den. Behar bada, baina ez dakitxe. Irauza osart, bai. Baina azke bai, arrezkutxoa zan. Zinegotzia izatea arrasaten, osea. Dokumentalean, Alicia Hernándezek esaten du. Dejó de ser Iñaki el pequeño, era el escoltado. ¿Quién piensa que un niño de 6 años va a llamar a otro escoltado si esa expresión o esa palabra no la ha oído en su casa? Los padres, ¿no? Mi hijo tuvo una racha que no iba ni al colegio. Se quedaba en el río, no entraba al colegio, para que nadie se metiera con él. Transmisioaren inguruan, gauza batzuk komentatu egiten dira. Behar bada, bai, familia ugari daz eta prejuizioak dira. Eskoltau, bida horrei guraso banandu zaizkio, horrei ez dakitze, bakitze, gizarteen komunika huiten gata, hori baita, bai, horrek gero eragine daukela ume horrengan, igual bai, edo gurasoi ez diela grazikingo, ez die grazikingo. Bai, nahi impactante irutzen zaitena, hori, 6 urtekin eskoltauta, jo. Komunikabideek era egokian tratatu dute gaia. Gaurko debatean parte hartzeko informatu behar izan naiz. Zuek esan dezute hiruak, komunikabideek ez dutela era egokian tratatu gaia. Moske gizarteko orokorren ez do tratatu. Osa, komunikabidek ustez bai diela erresponsable edo arduradun, komunikabide badaukielako, ez ardura hori. Baina badaukie eskolak, zein gurunetan egon gehan, gure gurasok, aiton amonak, horrondalako transmisio falta bat informaziona izugarri, Eta ez dut esaten hori nahi ta indanik, Osa, ez dut uste igual informazioa zerbaitekatik izkutu zaigunik, ez dauke zertan nola izan. Baino, ez zaigu gai hau. Zuk esan dozuna zentzu gehiago dauko, ez? Ez que ikasteretan edo eskoletan edo institutuetan ez dugu ikasten. Ikasten dugu errusiar iraultza, baina ez dakigu zer pasau zen hemen oindala 20 urte. Bai, zergatik daren familik ez dira aurpegia bidatzen, zergatik banandu dien kuadrillak. Hortaz ez, bai launez oain ja ez die launek. Bale. Nire historiaren beste partea falta zaitela uste dut. Ze, bai, eta ikusi dugu zenbat bomba jarri ditun, kontatu dituzte, hil dituzten guztiak, eta Espainiko Guardia Zibila, zer dakigu hortaz, zer dakigu galetaz. Etataz gutxi baldin badakigu, gutxiago oraindik. Askoz gutxigo. Beste alderdi hori dena izkutatua geratu delako. Askoz gutxigo. Eta ez dakit noiz jakingo dugun. Ze sumario bat dago eta sumario hori ez da. Ez dut uste inoiz jakingo dugunik. Horregatik. Eta hainbat tortura eta bai, eta hori ez da hainbeste interesatzena dirudienez. Zenbat gauza ez dakizkigun, eta horren inguruan galdetu dizuet, ea gaur honera etortzeko gaiaren inguruan ikasi behar izan dizuen, esan dizute hiruak ez ez. Ez, zeratik falta zeiden alderdi hori, tapatu dagoetan horrek ez du hortaz hitz egiten, eta kongresuan kontra bozkatzen da, orduan ezingo dugu jakingo ezer. Baten aste maleman naiz irakurtzen da, iritzen zait ez dala leiala, manipulauta etorriko nintzen, irakurriko nolako, ez alderdi batekoa bestea, alde bat beste, baizik eta horre arte dauketenakin, horrekin jungo naiz, eta horre mangoen nire iritzi, eta igual horre baita erakusten doze falta zaigun. Eta guri ez bazaigu hau, ondorengo iztea jauko zaie. Gure aurreko belaunaldiak era egokian transmititu digute gertatu zena. Zergatik uste dezute aurreko belaunaldiek ez digutela informazioa modu egokinean pasa? Gian ez digutelako dena kontatu. Baita ere, segunta historiaren ze aldetan bizitu dezun momentu hori, agian beldurra zenion bati edo besteari. Agian nahi kontatu diaten edo transmititu diaten
beldurra ez zen etari, igual zen Guardia Zibilari. Hor ere transmititu dute bakoitzak bizitu duena. Ez baldin ez du bizitu, agian ez da ezin ez du kontatu. Ni familixan adibidez, bai, pasau da, ez dakite galeko biktima ondikon ez da jakin ze pasau dan, baina eta hori nik jakin izan dut 26 urtekin. Eta inork ez zauen familixa barruan, ez esan. Eta etzen duen galetu? Bai, askotan, itxo izala. Diramak esan esaztan, bai, itxo inda. Bale, ba. Agian ere gazteak eanean gurasoek protegitu nahi digute, ez digute eman nahi gaztetasun bat beldurrarekin. Claro, horregatik. Eta azkenian protegitzeko, ignorantzian oso pozipizikea. Nik igual aurreko lehenengo aldiz, ama, histori batzuk kontatzen da, bida, nik asko hitz eta nire amak igual ez da inbeste, baina, asko hitz egiten deu. Eta igual lehenengo aldiz histori eske handi juntzienen behin, da, Guardia Zibilek korrika eta bestea zaiz eta, bai, zuk, bizitzen duen. Kontatu duzun kasua benetazkoa da. Bai, eta ni, zuk hoi biziztu ama. Enteatzen naiz. Eta etxean terrorismoaren inguruan eta mehatxatutako zinegotzien inguruan hitz egin izan da? Ez. Nirean, bintzat ez. Bueno, ni errentzeian bizi naiz, errentzeian kasu batzuk egondu dira, baita ere zinegotzi asko eskoltarekin. Gaur egun, duela gutxi amarekin endoala kaletikan, kruzatu ginen zinegotzia izan dako gizon batekin, eta amak esan zian, bitu, ja ez dara matza eskolta. Errentzeian egia zen naturalki ikusten zen lehengo alkatzea edo zinegotzia eskoltak eramatea, ja jendia ohitua zegoen. Agian orain gure gurasoak edo familiakoak erosago sentitzen dira gaiaren inguruan hitz egiteko lehen baino? Ez zara modu naturalen ateatzen. Keba. Nire kasuan adibidez, nire ama, hau pasazanean, nire amak ezagun 18 urte. Eta ontxe hasi da, 60 urte ditxula hitz egiten. Horri buruz, eta ontxe, esateko, eta maian zu kasetaria zala, konta hau historia hau. Eta ni, ontxe, saiatuko naz, behintzat baina. Ez zauri batzuk izten ere, bakoitze bere denborak behar ditu ez, eta hori hitzeiteke bai askotan mina asko ematen dizu, eta gauza asko nartu behar dituzu, eta ikuspegi asko jarri behar dituzu maien gainen, eta horrek ere mine emango izu. Historia ezagutzeko eskubidea dugu gazteok. Sentitzen dezute agian kasu batzutan gure historia ezagutzeko eskubide hori kendu egin digutela? Guztiz. Bai. Batzuk gaina jaztakizu ez da zein sinistu. Ama kontatzen zian nola errenteian Guardia Zibilak baien atzetik jotzen ziala korrika, tiroak emanez, manifestazioetan zeuden paliza guztiak, nora sabaren lagunak errenteian Guardia Zibil bezala inzun lan, eta esaten zuen alderantziz zela. Orduan, zein sinisten jozu, zein juten zen zeinen atzetik. Ez dakigu zein sinistu, honek kontatzizua, bestek B, harek C, bakosta hoiten da, eta informazio hori guk ez dugu jaso, eta gero implikazio bat eskatzen mal maigu gure generazioak ez daukeu. Esan daikeu daukeula, baina eski ez daukeu. Beste gauza batzuta gare, beste arazo batzuta, beste, ez igual zait, feminismoa, razismoa, LGTBI, energia, ez dakit, gure ozeanok, plastikoa, gauza pilatuta gare. Eta horietan nahiz bai, uste, aktibo gehala. Bizitu degulako. Parte gehalako. Eta guria sentitzen dugulako. Parte geha, erantzukizun badaukeu, netzako guan ja, katazka honetan, ja kasi ateen kanpon nau. Agian, aipatu dituzuen beste borroka edo gertaera sozial horietan, biktimak ez dute beldurek izan nahien ahotsa altxatzeko, baino egia da, badaudela inplikatua pertsona batzuk, non beldurra izan duten nahien ahoa irikitzeko, baien bertsioa kontatzeko, eta hori zinegozien kasua izan da. Zuk esan duzun moduan, Gure jakiteko eskubidea eta beraien itxilik egoteko eskubidea? Galduten da, ari bat da, eta hor dau, eten dura bat dau, eta guain egia josi nahien edo gure generazioa lotu nahien horrola eutxiz, eta ero egiten geha. Oso zaila da implikatzia, ez badakigu zer pasau zan. Oso zaila da. Eta eraberen ulertetela, ez duela kontau nahi. Bai, noski.
Eta ongo dietako kide asko baita ez duela konta hona zekatik intzuena, eta beste batzuk esango izu, bida hauek ziren gure ideologia, eta gukola garatu gendun. Berrintzaite, izan, eta beste dozein alderdi terrorista, edo dana dalakoa. Kontatzeko eskubidea, bai, eta ez, bik daukie bere implikazioa. Kasu hauetan zinegotzi kontatzen ateratzen zienak, beraiek ze pasau zuten, lanketa bat inbarra aukezu. Eta igual bere garain ez ez bitzeiten, bildurrekatio, zoze pasauko zat, etza pasauko. Orduan, ez dakit. Historia ezagutzeko erantzukizuna dugu gazteok. Ez dakit gertatu zaizuen, baina ni nahiko seinalatua sentitzen naiz, helduago direnen gatik, ez dakidalako ezer. Zer kontatu diazu? Gorrototik besteik ez diazu hitzein. Zer nezu, zerbait gorrotatzia jakin gabe zer gertatu den? Ba nik ezin dut. Dena jakin nahi dut. Gure erantzunkizuna eskatzea, benetan kontatzea eta kontatzea dena. Ze askoz gehiago ez datzin dugu. Bai, arrazoi daukotzu. Eta bai bertxio batekin ez geratzeko, ez? Nola lortzen duzu, gai? Ba... Puzle baten pieza guztik hitzeitea eta... Oso zaila da. Historiak oriente bat sortzea zaila da. Ni saiatzen askazetarian azelako bestela, ez? Ez nintzateke, ez besta saiatuko, ez? Baina saia da. Eskuragarri uki behar ditugu. Berrogatik, hezkuntzan, ikastoletan, bai, eskoletan. Ikastetxetan, unibertsitateen. Bai, joder. Ez dakit zuek ikasitzen duten hemen, ez? Imaginatzen dut, zertxo bait, ni baino zertxo bait gehiago jakingo duzutela. Itzegin dezakegu horren inguruan institutuan eta edo terrorismoaren inguruan zerbait eman zenuten? Ez. Nik ere ez. Eskin... Parentesi bat. Bai. Jo, eta edade bitan ja konstiente gea. Eta gero plantatze diazu 29 urtekin, ze pentsatzeten, jo, Ba, 10 urte juntza ezkitela. Ontaz jakiteko, kontatzeko, ikusteko. Gazteok eskubidea dugu gaiaz pasatzeko. Ez? Isiltasun egonda, ematen zuen inork ez zula eskualtxatu behar, eta azkeneko momentuan unaiek eskualtxatu du. Bai, zen ezin dut inor behartu interesa ukitzea gai zehatz batian. Ez terrorismoai buruz, ez politikari buruz. Nik uste dut hor, ja, lan pertsonal bat dela, eta ja, bakoitza bere moralitatearekin aiazela sapaine, nik ezingo nuke pasatu. Ezin dut. Bino, eskero ez da ezin dut inor behartu. Orduan, eskubidea pasatzeko, agian beste bizipen batzuk izan ikustu, mina edo sufrimendua sortarazte dizula oio haindik bizirik mantentzea nahiza zure pentsamendutan izan, eta jana nahiago dezula borratu, eta esaten zuten bezala dokumentalean, borroni konta nueva. Ez dutela uste hori izan daitekinik, bino, jendeak agian nahiago du kajoi batian hor gorde eta esan aurrera jarraitu behar da. Asko senditzet. Jakiteko eskubidea daukagu. Nik uste hori gaineti daula. Ez gaude eskubidearen inguruan hitz egiten, Osea, bai, baino pasatzeko eskubidearen inguruan. Ja, bai. Baina erantzukizun apur bat, bai, badaukagu. Bai, baita. Nik uste toi, saiau behar gala guri eintziguen hau da ez kontatzea guk ez horitzea. Bideo hau ere ariketa bat da horretarako. Bai, duda gabe. Eta uste hola dala, ez? Osea, hori balima bidea eta hori balima jendek behar dona, horri heldu hartzaio, hitzeitea, eta hitzeitea terrorismotaz, eta hitzeitea torturataz, eta hitzeitea pasauzien 1000 gauzataz, guztitaz. Ez esan nahi, ez da danataz hitzeien da orduan ez dugu ezertaz hitzein behar. Ez goazen astea, baino abaniko guztie heldu behar deu. Eta orduan osauko dugu igual, baina relato oso bat edo baliogarri izan daikena, ez? Eta txikitatik, ze ontxe ematia informazio guztia, da, como, Gehiagi da, ez ezin de prozesa hau. Zenbat albiste, zenbat gauza, zenbat bum. Behar dugu hori, lanketa bat, astea, haizu, hau pasauza, baina eske ez, rusiko historia ikasi harta, hemengo aztakit.
Unai, zuk bukatzeko konklusioren bat? Bai ez jakin nahi degula, eta esaten zen bezala, dena kontatzea. Dena jakin nahi degula, ez bakarrik eta jarri dituen bombak. Jakin nahi dugu, ikusi ez deguna. Eta kontatu ez digutena. Unai, Maialen Miriam, mi esker gaurkoagatik eta laster bigarren atala izango dugu.